oso aurreskola gutxi gea, 0-3 urteko ziklo osoa barne hartzen duguna. Haur txikiak bizitzako lehenengo 0-3 urtetan ibilbide bat egiten dute, segurtasunetik autonomiara eta autonomiatik sozializaziorantz. Eta ziklo hau errespetatuz, ahalbidetzen diegu ibilbide osori gurekin egin dezaten, ez? Oinarrizko behar horiei dagokien bezala erantzunez. Espazio goxuak eta zainduak eskainiz, materiala egokia eskainiz, oinarrizko behar horiei erreferentziazko hezitzaile horrekin erantzunez, alua dena, elikadura, atsedena, eta guzti hori nola ez familiekin elkarlanean. Jaso genuen formakuntza bat udaletxearen laguntzarekin, saio batzuk egin genituen feminismoaren inguruan. Hezkuntza komunitateko kide eta eragile izanik, importantea iruditzen zitzaigun gai hortan atzean ez gelditzea ez. Eta gaina jakinda aurrek oso txikitatik jasotzen dituztela rolak eta balioak. Hiru hilabeteetan etxetik egin genuen lan, eta gure lanakin etxetik ordu asko sartu genituen dokumentazio lanean. Sortu zen olako interes bat formakuntzaitatik hezkidetzan inguruan pentsatzen hausnartzen hasteko aurreskola bezala. Guk materialari betidanik eman jogu garrantzi handia, saiatu geha material neutroa izaten, askotarikoa izaten, aurren beharrak erantzungo dituna izaten, beraien eskura edukitzen, egokitu jaso dugun formakuntza horren baitan, ez? Gai hau oso zabala da, ez? Orduan, abia puntua izan duzen gai honen inguruko hausnarketak egin eta gure begirada aldatzea. Norberek bere buruan inguruan hausnarketa egiteko klik asko nik uste eman zizkiola lantalde osoari. Nik uste dut izan du dela ibilbide bat indugula bakoitzak eta hor gure begirada asko aldatu dela, bai aurra begiratzeko eta ez aurrakin bakarrik, baita familiekin eta baita gure artean. Lehenik eta behin hezkidetza plana bea ezagutzea eta guztiok ongi barneratzea da. Eta gero plana beak zehazten dituen, markatzen dituen pausuak eta lan moduak jarraitu beharko ditugu. Behar genuela eduki jasota behintzat, emakumeen aurkako indarkeriak edo aurren edo neraberen kontrako indarkeriak dauden momentutan nola jokatu jakin behar dugula. Ikusi genuen ere hezkuntza bezala, aurreskola bezala, gauza asko bagenitula begiratzeko, aztertzeko, eztabaidan jartzeko, ikusten genuela hezkidetza bea gure aurreskolara, urmendira bertara egokitu behar genuen plan bat izan behar zula.